Duela 3 hilabete, pasaden azaroaren 11an, Jaurlaritzak Gasteizko tranbiaren zabalganarako adarraren azterlan informatiboa argitaratu zuen eta jendaurrean jarri zuen. Azterlan informatibo horretatik, EH Bilduren ustez, bazeuden 4 osagai nabarmen hobegarriak zirenak eta direnak. Kotxetegiaren kokapena, Lobaina plazan eragingo den inpaktua, San Martin auzoa zeharkatzeko ibilbidea eta Jundiz industrialderako lotura. Eta 4 osagai hoiek hobetzeko asmoarekin erregistratu genuen EH Bildutik bai alegazio idazki bat, Jaurlaritzari zegokion epean bidali geniona 2022 amaitu baino lehen, eta baita legezbesteko proposamen hau ere, zeinetan Jaurlaritzari eskatzen diogun azterlan informatiboa birplanteatzea eta hobetzea esandako 4 puntu hoiei dagokienez. Lobaina plaza, San Martin, Jundiz eta kotxetegia. Eta, hain zuzen ere, urrengoa da eskatzen duguna puntuz puntu. Lehen puntuan, kotxetegiaren kokapenaz jardun dugu. Eta, esaten duguna da, Aretxabaletan proposatu den enplazamendua ez dela egokia gure ustez. Kokapen horrek hirigintza eta mugikortasun eragozpen handiak eragiten dizkiolako hiriaren hegoaldeari, eta ondorioz uste dugu kokapen egokiago bat aztertu beharko litzatekela. Jaurlaritzak aukeratutako hegoaldeko kokapen horrek dagoeneko urbanistikoki nahikoa saturatuta dagoen zonalde bat da. Azken urtetan izan du garapen erresidentzial handiak, azalera komertzial handien eraikuntza, gasolindegi bat, beraz badagor gure ustez saturazio urbanistiko bat, eta erabaki honek ekarriko duelako saturazio hori handitzea. Eta gainera uste dugu nolabait adurtza eta goikolarra baita ere bigarren mailako auzotzat jotzen direlako, zeren azkenean tranbiaren eragozpenak izango lituzkete, ura edo arke ematen duen zerbitzua disfrutatu gabe, ezta? Eta gainera esan behar da, aztertutako 6 kokapenen artean garestiena zela. Hori kotxetegiei buruz. Bigarren puntuan, Lobainako plazan ematen den inpaktoaz aritu gara. Horretan, uste dugu proposatu den soluzioak arazo urbanistikoak eta ambientalak handi xamarrak eragiten dizkiola plazari eta baita ere katedral berriaren inguruko lorategiei ere. Uste dugu hor ere nahikoa saturazio dagoela plazan bertan, da uste dugu Jaurlaritzaren proposamenak hori oraindik gehiago komplikatuko duela. Eta honekin lotuta dago Jaurlaritzak planteatutako esplotazio eskema, tranbiaren esplotazio eskemak. Ze esplotazio eskemak ekartzen du Lobainako geltokia handitzea. Azkenean, Zabalganako 2 adar berriak bertan amaituko direlako. Hiriko ekialdea eta mendebaldea lotu gabe. Gure ustez, hor soluzio egokiago bat aztertu beharko litzateke. 3. puntuan, San Martingo ibilbideaz aritu gara edo landu dugu. Uste dugu, azterlan informatiboan proposatu zen ibilbidea, trazadura, bihurregia zela, eta aurren ondorioz uste dugu trazadura garbiago bat aztertu beharko litzatekeela. Eta azken puntuan, Jundizerako loturaz egin dugu. Jaurlaritzak proposatu duen azken geltokia ipar-mendebaldeko adar berri horretan gelditzen da Nazio Batuen hiribidean, alegia Mercedes lantegitik ez oso urrun, baino bertara iritsi gabe, kontuan izan behar da, zenbat jende mugitzen dituen edo erakartzen dituen, zenbat langile egunean lantegi handi horrek, Euskal Herriko handiena, da gure ustez, tranbiaren ibilbidea Areatza kaletik luzatu beharko litzateke, gutxienez, Mercedes lantegiak Zurrupitieta kaleko bidegurutzean duen sarrerara iritsi arte. Horiek dira gure legezbestekoak planteatzen dituen 4 proposamenak. Tranbiaren azterlan informatiboa jendaurrean jarri zen egun berdinean erregistratu genituenak. Azaroaren 11an. Iruditzen zaizkigu planteatu genituen moduan nahiko irekiak zirela.
Kontua da, bai egun horretan bertan eta ondorengo egunetan, hainbat kontu gertatu direla Zabalganako tranbiaren inguruan. Eta gure ustez nahiko salagarriak. Gertatutako lehen gauza salagarria gure ustez izan da Jaurlaritzaren eta Gasteizko Udalaren arteko koordinazio eza. EAJak eta PSEek gobernatutako Jaurlaritzaren eta EAJak eta PSEek gobernatutako Gasteizko Udalaren artean ez da egon koordinaziorik. Alderdi berekoak izan da, gauzak lehenago adostu ordez, ondoren publiko egiteko, nahiago izan da auskalo ze arrazoirengatik polemika sortzea, eta nolabait esan da zirkoa montatzea. Eta ondorio zuzena gure ustez izan da, ezin egona piztu dala auzotarren artean, eta bereziki Goikolarrako eta San Martingo auzotarren artean. Onartezina iruditzen zaigu zer gertatu den. Jaurlaritza eta udal gobernua mokoka ibiltzea publikoki, erakunde hoietan alderdi berdinak egonda. Eta bi aukera bururatzen zaizkigu horren aurrean. Edo nahi gabe egin dute, edo nahita egin dute. Eta ez dakigu zer den okerrena. Ze nahi gabe egin badute, horrek erakusten du inkapasak izan direla adosteko soluzio batzuk azterlan publikoa jendaurrean jarri baino lehen. Eta nahita egin badute, auskalo ze arrazoi egon daitezkeen, baino hauteskundeak hor egonda, izan daitezke interes elektoralistak, pasatu direnak herritarren egonezinea piztu daitekeen, piztu zitekeen egonezinaren gainetik, ezta? Hori ere, kezkagarria iruditzen zaigu. Adibidez, kotxetegiarekin gertatutakoa nahiko adierazgarria da. Ze kotxetegiaren kokapenaren desegokitasuna ez da soilik EH Bilduren iritzia. Udalean dauden alderdi politiko guztiak daude ados horretan. Baita PSE ere, hasierako zalantzak alde batera utzita, Goikolarrako kokapenaren kontra jarri ziren. Orduan galdera da, Jaurlaritzak hori bazekien aurretik. Ez dakit ze erantzun den kezkagarriena, ze baldin bazekien orduan zertarako jarri zuen jendaurrean kokapen hori, eta ez baldin bazekien nola da posible. Hitzegin ez izana Gasteizko udalarekin lehenago jendaurrean jartzen den proiektuan hori konpontzeko. Badirudi nolabaiteko olotomas olodejas postura batetik argitaratu zela jendaurrean azterlan informatiboa azaroan, eta gu horren aurrean gure burua behartuta ikusi dugu bai alegazioak jartzera eta baita legezbesteko hau erregistratzera. Eta San Martin auzoarekin antzeko gauza bat gertatu da. Arriolak lortu duela, Goikolarran bezala, kotxetegiekin bezala, udal alderdi gehienak, edo ez esategatik guztiak, ados jartzea, ez da? Jaurlaritzak ibilbide bat argitaratu zuen azaroan, ematen zuen, ez zegoela beste aukerarik, alkatea atera zen aspabientuak eginez horren kontra, eta udalaren alegazioa erantzuten duenean Jaurlaritzak, jakiten dugu, enteratzen gara, azterlan informatiboko ibilbideaz gain, beste bospasei bazeudela, San Martin zeharkatzeko, eta bospasei hoiek onxa amarrak zirela bospaseiak. Osea, nahiko puntuazio ona zeuskatela, danak. Hori, zergatik ez da azaldu hasieratik. Edo hau egiten da, edo ez da ezer egingo postura batekin aprobatzen da azterlan informatiboa, edo jendaurrean jartzen da, hobeto esan da, azaroan, eta gero, bapatean, bospasei aukera on xamar daude alegazioei ematen zaien erantzunean. Ez dugu oso ondo ulertzen nola egin daitezken gauzak hain gaizki, ezta? Eta azken egunetan, publikoki irudikatu da, azkenean akordio batera iritsi direla, EAJ-PSE-ren Jaurlaritza, EAJ-PSE-ren udal gobernuarekin, zeren, Jaurlaritzak erantzun zituen udalaren alegazioak otsailaren 2an,
eta 3an bertan ja udalak esan zuen onartzen zituela. Bueno, zorionak EAJari eta PSeri akordio batera iristeagatik haien buruekin, baina uste dugu detailetxo bat falta dela. Eta da, bikoteko eztabaida gisa hasi zen horretan eta amaiera zoriontsu samar izan duen historia horretan, falta da detailetxo bat, eta da, non daude beste alegazioak. Non daude beste alegazioen erantzunak. Gurea, gutxienez, guk ez dugu jaso. EH Bilduk jarritako alegazioaren erantzuna oraindik ez dago. Lehen esan dut, ikusi genuenean Jaurlaritzak modu unilateralean planteatzen zituela hainbat kontu, aipatu ditut Kotxetegia, Lobaina, San Martin, Jundiz, gure burua behartuta ikusi genuen alegazio bat jartzera eta legez besteko proposamen hau jartzera. Baina gaur-gaurkoz ez daukago erantzunik. Hau esaten dut, zeren udal gobernuak ontzat jo ditu Jaurlaritzak emandako erantzunak, baina horiek dira bakarrik berari eman zaizkion erantzunak. Eta esan behar dugu, onartu direnean erantzun horiek, utzi direla alde batera, guk aipatu ditugun 4 arazoetatik 2. Badirudi Gasteizko udal gobernuak amore eman duela 2 arazo horien aurrean, eta zehazkiago hitz egiten ari naiz Lobainako inpaktuaz eta esplotazio eskemaz, eta Jundizerako adarraz. Alegia, udal gobernua eta Jaurlaritzak badirudi amore ematen dutela Gasteizen soluzio egoki bat jartzeko ekialdea eta mendebaldea lotzeko tranbiaren bidez. Uste dugu, EH Bildutik, hori dela akats estrategiko handi bat, eta horrexegatik gustatuko litzaiguke alegazioaren erantzuna ikustea. Nik uste Zabalganako herritarrek lehen bailen behar dutela tranbia, horretan ez daukagu inolako zalantzarik, oso argi daukagu Zabalganako auzotarrak ez direla 2. mailako auzotarrak, eta ez da lehen aldia 2. mailako auzotartzat jotzen direla adibidez abiadura handiko trenarekin ere, lurperatzearekin, gure ustez horrela tratatu izan zaie, baina hori esan da ere, uste dugu, tranbia hoberena ere merezi dutela, ez bakarrik beraiek, nik uste gasteiztar guztiok, eta zentzu horretan, gure ustez, ekialdearen eta mendebaldearen arteko lotura zuzen bat izatea, izan borreko litzatekela oso garrantzia handiko helburu bat, eta horrek suposatuko luke Lobaina plazako soluzioa nolabait aldatzea. Eta Jundizerako adarrari dagokionez, baitaren nahiko bitxia iruditzen zaigo pixka eta amore eman dela horretan, bide batez, hori ekarri genuen duela urte bat baino gehiago ona eztabaidara, atzera bota zenuten, eta gaur da eguna, non udalean ez dagoen alderdi politikorik, zalantzan jartzen duenik, Jundizera eraman behar dela tranbia. Gure ustez, ados gaude ideia batekin, eta da, Jundizerako tranbiak ez du atzeratu behar Zabalganarako tranbiaren eraikuntza, baina hori bateragarria da gure legez bestekoan eskatzen dugunarekin. Uste dugu azterlan informatiboan soluzio hori barne egon beharko litzatekela, eta ondoren Zabalganarako adarra eraikitzen den bitartean uste dugu ez litzatekela denborari galdu behar Jundizerako proiektuan, bitartean eraikuntza proiektua egin beharko litzatekela, eta ez itxaron Zabalganako adarra bukatu arte. Alegia, biak aldi berean eraman beharko liratekela. Eta azkenik, esatea, asko interesatzen zaigula baitare udal teknikarien iritzia, ez dakigu oso ondo, alegazioen onartze horretan ze zerikusi edo zein izan den haien iritzia, hemen badirudi dana edabideetan eta politikarien artean egosi dela, eta gustatuko litzaiguke baita ere jakitea udal teknikariek zer pentsatzen duten lortu den adostasun honi buruz, uste dugu zalantzak ere egon daitezkela haien partetik, guk dauzkagun bezala, esan bezala, oraindik ez dauzkagulako alegazioen erantzunak, eta oraindik ez direlako konpondu, gure ustez, 2 arazo nahiko garrantzitsu direnak.